Goiener kooperatiba da 2012an sortu zen kooperatiba herrikoi bat, energia sortu eta merkaturatzeko helburuakin Euskal Herrian kokatzen dana. Gaur egun daukagun modelo energetiko hau da oinarrituta enpresa handixen eskuetan, gehien bat, eta hein handi baten eratorri fosileko energia sortu eta kontsumitzen da, ezta? Gaur egun. Orduan, pixkat hori eraldatzeko, Goienerrek ekartzen dauen modelua izango litzake. Energia berriztagarrixetan oinarritutako sorkuntza eta merkaturatzailea, nun Euskal Herriko beharretara moldatzen dan, helburua izango litzake hemen behar dugun Goienerreko bazkideak kontsumitzen dugun energia beste sortzeko gaitasuna edukitzea modelu distribuitu baten eta Euskal Herrian bertan. Gaur egun mundua jasaten da bien arazo potoloenetariko bat bada aldaketa klimatikoa edo larrialdi klimatikoa. Eta guzti honetan munduan pasatzen dabitzen katastrofe desberdinak azkenien behar handixena daukien pertsonek jasaten daue ondorio larrixenak, ezta? Orduan, pixkate begirada inklusibo eta ekitatibotik begiratuta, Goienerrek planteatzen duguna da, lehen aipatu moduan, bizitzak ekartzea zentrora, pertsonak ekartzea zentrora, eta pixkat irakurketa edo begirada horretatik etorkizuneko mundua margotzea, edo pixkat begiratzea. Horrek zer gure dabez, gaur egun gizartiak ekarri duzkun modulu konbentzional honetan bizitzak edo pertsonak zentruan jarri barik bestelako osagarri batzuk jartzen dugula, askotan izaten direzela dirua edo boteria edo bestelako botere harreman edo injarrak, eta pixkat hori da, planteatzen dugun aldaketa. 2012 urtean Goiener sortzen danean merkaturatzaile izaera sortzen gara, baina gaur egun Goiener talde bat da, 3 kooperatiba desberdinez osatuta dauena. Aipatu duten moduan, lehena izango litzake merkaturatzailea, hau da, gure bazkideei argindar faktura edo etxera energia ekartzen dauen kooperatiba. Gaur egun, gutxi gora bera 13.000 bazkidez osatuta gauzena, eta tartian norbanako ez gain, enpresak, erakunde publikoak, eragile desberdinak aurkitzen diez. Hurrengo kooperatiba 2018an sortu zana izango litzake sorkuntza, hau da, energia berriztagarrixa sortzeko kooperatiba da. Gaur egun Goienerren baitxan eukiko gituzke proiektu desberdinak, horritako bat da, hemen kokatzen garen Fagoiaga mini hidraulika. Beste bat izango litzake Oñatieiko urjauzien 10% kapitalan parte gara. Iparralden fotovoltaiko proiektuen parte hartze bat daukogu IENER kooperatibarekin, eta urten martxan jarri dugun laugarren proiektua izango litzake Euskal Herriko provintzia bakoitzeko ikastola bateko teiatuetan autokontsumorako plaka fotovoltaikoen instalazio bat egin dugu, eta bertako ikastolak autokontsumiruten dauen energien soberakinak Goienerrek kudeatzen ditu, edo aprobetxatzen ditu. Eta azkena izango litzakeen erakundia, izango litzake elkartea, 2015 urtean eman jakon sorrera, eta elkartearen bueltan egongo litzake Goienerreko bolondre sare guztia. Gaur egun gutxi gora bera 200 pertsonak antolatu edo osatzen daue elkarte hau, eta tartien proiektu desberdinak burutzen ditugu. Goiener taldeak gaur egun energia sortu eta merkaturatzeaz gain, proiektu sozial desberdinak burutzen ditugu, tartien pobrezia energetikoko lantalde bat daukogu Goiener sozial proiektu aurrera eramaten, mugikortasun alternatiba desberdinak lantzen dituen bolondresen lantalde bat daukogu, hezkuntza proiektuak burutzen ditugu, eta bestelako hainbat ekintza.